Bai, Iñaki eta Mikel oraingoan, ez? Azkeneko galdera eta nik uste dut galdera sakona dela, ez? Iñaki gubiok aspalditik ezagutu ginen, handoengo ikastoran elkarrekin ibili ginen, ez? Gerora zure aita ere ezagutu nuen, Juanito edo, azkenean Oiamar, ez? Oiamar zan Juanito, Iñaki eta orain Mikel da, ez? Nik ez dakit mundu hau askotan entzuten dut, ez? Markak eta mezuak eta nik ez dakit Buruntzaldean egon den bide egokiagorik lehen sektorea landuaz, elikagaiak landuaz, zeuen presentzia, ez, urnietan, baina, Buruntzalde osoan horrelako ikulu baten marka hori, ez. Zer hausnarketa ingo zenuke, ez, Iñaki, guzti honen hildoan. Zuen, Oiamar, ez, aitak, zuk, eta hoen Mikelek, azkenean zure ez dakit, zer preziatu dena semea da eta semea animatu duzu lehen sektorean, ez? Mantentzen. Bueno, lehenengo eta behin Buruntzaldea handixamarra da eta gu bakarrik ezkia. Bai, hori bai, baina... Eta, bigarrenik, semea animatu, ez, txiki-txikitatik izan du gogo bat, guk esnebeia dauzkagu eta esnebeietako eta baserri lanetako beti izan du gogo bat, nik ere aldeetan guztia ontera bideratu dut, eta momentu honetan guraso batek izan lezakeen, nik uste satisfazioik handina dela. Altxorra, ez? Eozin lanbideetan ere, segira bat izatea, ez? Oain arte eginda lanak, nik aitzagandiz jaso nuen, eta orain arte egindan lanak, aurrera bidade segira izan dezala. Naiz eta, lehen esan dugun bezala, ez momentu edarrak izan, hemen lanean aritzeko, baina berak gogoa badauka eta nik uste aurrera bidade beharra izango dela, basaren beharra izango dela, eta suertia izaten duen, aurrera, Oiamar baserriekin aurrera segitzeko. Bai, Mikel, eta nola ikusten dek, etorkizuna. Eutxiko diok, bai, aitxonak egindakoari, aitak egindakoari, eta horren giri tokatuko zek emendikan urte batzuetara, ez? Nahi genuke eutxi ez dakit. Asuntua zaila da, baina saiatuko behar. Oso ondo, Mikel, eskerrik asko, bihoi. Eskerrik asko.